Antza, Berdin Politikak. Bizkaia egiten. N-057 errepidean Erandion, Erletzerako norantzkoan abantzadara sartzeko adarra moztuko da gaur gaueko 10 eta goizeko 6 bitartean. Horrez gain BI 31-54 errepidean Gorlizen errei bat itxita mantenduko da semaforoz erregulatuta, hilerriaren inguruan ostegunera arte goizeko 8:30 eta arratsaldeko 6:30 bitartean, eta BI 21-20 errepidean Mungia eta Plentzia artean errei bat itxita mantenduko da semaforoz erregulatuta, abenduaren 23 arte goizeko 8:00 arratsaldeko 6:00 arte. Hala ere gogoratu informazio gehiago uneoro bizkaia.eus atarian. Bizkaia egiten. Pentsioen erreformaren bigarren zatia adostu dute bart Espainiako gobernuak eta Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek. Hala, bi aldeek hitzartu dute belaunaldien arteko ekitate tresna, pentsioen erreserba funtsa betetzeko formula bat alegia. Horrela, akordioaren arabera 10 urtez kotizazioak igoko dituzte. Baina patronalek aurka egin dute lan kostuak handitzen dituelako erreformak. Alabaina patronalek uztailean erreformaren lehen zatiarekin bat egin zuten eta horregatik Jose Luis Escriba, gizarte segurantzako ministroak, uste zuen oraingoan ere akordioa sinatuko zutela. Y nuestra expectativa era, y así lo hemos intentado, que entraran en el acuerdo. Y la verdad es que yo todavía me pregunto por qué no lo han hecho. Y no hemos recibido durante este periodo ninguna propuesta por parte de la COE de qué elementos o otros elementos en el sistema sobre los que querían operar. Belaunaldien arteko ekitate tresnak ordezkatuko du pentsioen gastua kontrolatzeko PPren 2013ko erreformak sortutako sistema, jasangarritasun faktorea deitutakoa. Eta Unai Sordo, Komisiones Obreraseko idazkari nagusiak azaldu duenez, tresna berria ez da murrizketetan oinarritzen. El sindicato, este mecanismo no podía basarse en los recortes, sino que tenía que basarse en la mejora de los ingresos, de la estructura de ingresos de la seguridad social. Gainera, pentsio sistema ziurtatzeko adostutako erreforma funtsezkoa dela nabarmendu du Pepe Álvarez, UGTko idazkari nagusiak. Conseguimos que las pensiones no se bajen, que no se aumente la edad de jubilación, mantener el poder adquisitivo de los pensionistas y sobre todo asegurar el futuro. Belaunaldien arteko ekitate tresnarekin 2022ko 50.000 milioi euro biltzea espero dute eta horiekin ordaindu baby boomaren belaunaldien pentsioak. Hala ere, Euskal Herriko pentsiodunen iritziz, tresna berriak neurri murriztatzaileak ekarriko ditu. Jasotzen diren neurriak oso murriztatzaileak izango dira. Horrez gain, LAB eta ELA sindikatuak ere pentsioi buruzko azken akordioren aurka agertu dira. Uste baitute motz geratu dela eta ez dela bermatzen murrizketak ez egitea. Hala, ELAk salatu du informazio manipulazioa nabaria izaten ari dela belaunaldien arteko ekitate tresnaren inguruko eztabaidan. Labek nabarmendu du erreforma ez dela nahikoa eta horregatik gizarte eragilei dei egin die sistema propioa indartzeko. Gauzak horrela sindikatuak aldarrikatu du greba orokorra egiteko arrazoiak soberan daudela. Pentsioen erreformaren bigarren zatia da atzo lotutakoa, baina agian ez da azkena izango. Espainiako gobernuak datorren urtean negoziatu nahi baitu pentsioen zenbatekoa kalkulatzeko baliatzen den kotizazio epea. Ostiralean amaitu zen COP26 klimaren aldeko goi bilera Glasgown, eta bertan egindako akordioaren inguruko premiazko balorazio egin du Arantxa Tapia ekonomiaren garapen jasangarritasun eta ingurumeneko sailburuak. Imperfektua dela baino historikoa dela, zergatikan estatu asko izan direlako sinatzaileak, aldaketa klimatikoaren gaia lehentasunetan jarri delako hainbat guneetan eta gaina adostasuna zabala izan delako 1,5 gradu horiek mantendu ahal izateko eta isurketak beroa ez dezaten gehiago sortu 1,5 gradu horiek baino.
Zentzu horretan adierazi du Parisen hartutako konpromisoa ekintzetara pasa dela Glasgowko goi-bileraren ostean. Suposatzen du konpromisoetatikan estatu bakoitzak ekintza plan bat martxan jarri behar duela, exigentzia hori dago eta beraz erreglamentu bat onartzen da eta hori ekintzetara pasatzen da. Bestalde nabarmendu du urtean $1.000 milioi emango direla garapen bidean dauden eta kalteberak diren herrialdeentzat. Herrialde pobreenak edo garapen bidean dauden horiek baita ere aldaketa klimatikoarekin konpromisoa hartu dezaten. Eta zentzu horretan planeta hobeago bat utzi dezagun guztion artean. Testuinguru honetan Tapiak onartu du Euskal Autonomia Erkidegoak Glasgown ezarritako helburuen aurretik doala. Besteak beste 2050erako zero emisio garbi egiteko konpromisoa dagoeneko hartua baitzuen. Baita berotegi efektuko gasen emisioak 145 murrizteko konpromisoa ere. Haren meneko nintzen, erabat, ark esaten zuena, politena zela uste nuen, agintzen. Emakumeekiko indarkeriaren aurkako nazioarteko egunaren atarian gaudela, Emakunde kanpaina bat abiatu du gizartari eskatuz adi egon dadila eguneroko indarkeria egoeren aurrean, kasu askotan egoera horiek normalizatuta daudela kontuan izanik. Emakundek 55 eta 69 urte bitarteko emakumeekin iaz egindako lanari jarraipena ematen dion kanpaina da. Lan honen bitartez urte askotan jasandako indarkeriaren testigantzak eman zituzten. Kanpainak testigantza horietako batzuk erakusten ditu. Haien testigantzak benetan baliokoak dira. Konturatzeko indarkeria gure inguru hurbilenean gertatzen dela askotan eta ez dugula beti antzematen. Egoera horietako asko eskutuan daude oraindik. Beatriz Artolazabal berdintasunerako sailburuak adierazi du gizarte arazo bihurtu dela eta herritar oro gero eta sentsibilizatuago daudela. Ildo horretan adierazi du administrazio publikoek indarkeria ikusarazten laguntzeko betebeharra dutela. Administrazio publikook eskutuko indarkeria hori atzematen lagundu behar dugu. Bertan dauden emakumei laguntza eskaini behar diegu. Bestalde Emakundeko zuzendari Izaskun Landaedak berretsi du adineko emakumeen aurkako indarkeriak honako berezitasun hauek dituela. Ikusezintasuna, autonomia ekonomikorik ez akasu gehienetan, bere garaiko gizarteak genero indarkeria ez onartzea, gainerako pertsonak zaintzen emandako bizitza bat, eta adierazi duen bezala emakume adinduak askotarikoak izan arren eta guztiek ez badiote profil konkretu bati erantzuten, haien zaurgarritasuna handiago izan daiteke adina dela eta. Orain beste modu batean ikusten du dena. Eta egunero legez, elkarrizketari tartea irekiko diogu eta horretarako gaurko gonbidatua dugu, Ametxe Martinez de Heredita, ikusguneko koordinatzailea. Eguerdion, ongi etorria. Eguerdian. Ikusguneko koordinatzailea, esan dugu, Gasteizeko LGTBI-fobiaren aurkako behatokiko koordinatzailea zara, eta duela egun gutxi, sari bat eskuratu berri duzu, Andaluziako transelkarteak zaritu berri zaitu, nola hartu duzu errekonozimendu hori egindako lanagatik? Bueno, ilusio handiarekin eta oso pozik ez, azkenean, Ata Silvia Rivera da Andaluziako transelkarteak urte batzuk dara baina borroka honetan, eta nik uste dute gutxienez borrokan ari diren pertsona hauen partetik horrelako sariak jasotzea, dudari gabe oso emozionantea da, ez? Azkenean, zure lan ere bai baloratzen delako eta oso pozik. 2 urte beteko dira, behatokia sortu zenetik, abenduan beteko ditu 2 urte horiek, ibilbide luzea dagoeneko, zenolako hori sortzeko beharra non ikusi zenuten? Bueno, ibilbide askoz ere luzeagoa da. 2000, ja daramatzagu 15 urte inguru, pixkate erasoen inguruan datuak jasotzen. Hori ez da Gasteizen egiten den gertatzen salbuespen bat, ez? Herri guztietan tokiko eragileek erasoen berri dutenean, eraso hauek salatu eta jasotzen dute, ez? Eta guk Gasteizen berdin egiten genuen, horretarako ja, badira, ezango izut, 12-13 urte, lehen aldiz telefono bat jarri genuela pixkat eraso hauek ezagutarazteko edo gutxienez guk horren berri izateko. Orduan, pixkate datuen bilketarekin hasi ginen eta errepente 2017an gertatu zen momentu baten hirian dagoen Kurrixin zonalde baten
eraso batzuk ematen hasi zirela, eta, pixkat horrek ere bai, eztabaida batera eraman gintuen alde batetik, instituzioak non zeuden, ez? Eta guk pixkat erantzukizun hori eskatu geniolako, uste dugulako instituzioak badutela indarkeriari aurre egiteko, ardura bat, ez? Eta bestetik, garai hartan, gogoan dut Madrilen bazegoela LGTBI legea pilpilean, eta pixkat horrekin eztabaida bat egin genuen, eta esan, legeak behar ditugu edo guazen ezagutzera zer daukagun, ez? Orduan pixkat, hortik abiatuta, hasi ginen pixkat, ematen ziren eraso guztioiek edo gertakari guztioiek jasotzen, eta lehenengo aldiz egin genuen lehenengo informea, urtean ematen ziren eta ezagutzen genituen gertakari guztiekin informe hori, eta hasi ginen pixkat elkarlanean udalarekin. Eta, bazegoen pixkat horri eusteko konpromiso bat udalaren partetik, eta, bagoia lehenengo aldiz jarri genituen datuak megainan, eta hori ezinbesteko izan zen. Gero udalak izan zuen bere bide propioa, pixkat, laugarren planean LGTBI perspektiba txertatzerako momentuan ere egin zen Gasteizen LGTBI herritarren diagnostiko bat, eta, bat ziren elementu gehiago, eta hortik 2019an sinatzen dugu elkarlana udalarekin, eta hor jaiotzen da ikusgune aurretik egindako lan guztiarekin, ez? Eta gaur egun, zeintzuk izango lirateke lanlerro nagusiak? Guk bi lanlerro ditugu alde batetik guk gertakariak ditzen diegu guztiak ez direlako erasoak, batzuk eraso fisikoak izango dira, bortxaketak, beste batzuk gorroto diskurtsoak, badirelako eta uste dugulako ere indarkeria hau ere bai gradu mailakatu egin behar dela, ez? Eta lanildo nagusiena hori da, erasoen berri izan, erasoen inguruko azterketak egin, zer dagoen, zer dagoen gure esku gertatu dena berriz ez gertatzeko, baina bada beste puntu bat, eta guk ikusgune ditu genion, eta gune hitza hor badu garrantzi bat, eta sortu nahi genuelako ikusguneren buelta honetan, aliantzak eta LGTBI pertsonak saretzeko esparru bat, eta horretan ere bai uste dugu pixkate indarkeria guzti honi eta gainera mugimenduak dituen erronkei eta hausnarketei aurre egiteko, horrelako guneak beharrezkoak zirela, ez? Ahalduntze hori, pizkat errazteko edo gutxienez aukera hori emateko, ez? Izan ere, azken aldian, esan daiteke, ez, agerikoa dela, LGTBI mugimenduaren aurkako gorroto diskurtsoen gorakada bat eman dela, ez dakit gorakada hori ere gertakari horietan eman den, erasoetan, baina bereziki trans pertsonen aurkako erasoak jaso ditugu komunikabideek azken hilabeteotan, ez? Zer dago horien guztien atzean? Guk horren atzan dagoena da jendarte bat, jendarte cis-heteropatriarkala dena, ez? Eta horretan dago gaur gertatzen denaren guztiaren hasi hori, ez? Eta hortik egongo dira beste elementu batzuk, pandemia izango da bat, ere bai, eta nik uste dut onartu egin behar dela LGTBI kolektiboak espazio batzuk konkistatu egin dituela, lehen ez geunden inun, eta gaur egun gure tokia egin dugu. Kostatu egin zaigu, eta hau borroka baten ondorioa da, baina hainbat eremu konkistatzen joan garen inean, beste batzuk horri aurre egin behar izan diote, eta horretan ere bada arrazoi bat. Eta nola ez, ultraeskuindarraren diskurtsoare hortxe dago, ez? Eta horrek ere badu eragina, eta jasotzen ditugun eraso batzuetan, edo gertakari batzuetan, eragin hori ikusten da. Baina, egin baten, lehen aipatzen nuena, eske jendarte hau da, orduan, hemendik sortu den guztia, hasia hau denean, hortxe daukagune eskenatokia, ez? Gizarte sistemaren isla dela nolabait gertatzen den ura. Claro, askotan ezaten digute, baina gazteekin zer gertatzen ari da, ez? Eta, claro, gazteak hortxe haude, baina eske, claro, gazteak hemen bizi dira, eta sistema hau, baitoki guztietan, erabat hetero arautua den sistema baten bizigarrenean, gure begirada erabat heterosexuala denean, eta guk ulertzen dugunean, mundu honetan bakarrik kokatu algarela emakumeak edo gizonak izan da, pixkat ikuspegi horretatik, ezer gutxi espero dezakegu. Eta hori kontutan izan da, nik uste dut oraindik ere,
aurrera pauso handiak eman direla, ez? Zein izango litzateke zuen ustez edo zuen ikerketen arabera Hego Euskal edo Euskal Herrian hobeto esan da argazki orokorra LGTBI-den aurkako erasoei dagokionean eta baita ere gai honekiko duten informazioari dagokionean, ez? Belaunaldien arteko desberdintasunik antzeman duzue esaterako? Bai, belaunaldien arteko ezberdintasun hori agerikoa da, eta gainera uste dut onerako dela. Gaur egungo gazteek genero sistema ere problematizatu egin dute. Eta, gure garaian dituzten kezkak edo hausnarketak gure garaian ez genituenak gaur egun badaude. Eta uste dut, zentzu horretan oso momentu honean gaudela, ez? Eta nik uste dut mugimenduak eta jadin batzuk daukagunak horretaz ikasi behar dugula. LGTBI hauek askotan aipatzen ditugun horiek txiki geratu dira. Eta ja adin bati edo belaunaldi batzuei dagozkien izkiak dira. Orain erabat eta generoarekin zerikusia duen guztia erabat problematizatuta dago. Eta hori oso ona da, ez? Eta uste dut abantaia horietako bat, edo aurrera pauso horietako bat, horiek direla, ez? Mugimendu hau, uste dut azkenengo urteetan, batzuk, eta interesa handia egon dela, nolabait, merkatu hobi bat izateko, ez? Eta saiakera handiak egon dira erabat despolitizatzeko, ez? Eta nik uste dut, estrategia hori porrot egin duela, egia da, oraindik badauela kapitalismoak hortxe daukala bere eskua sartuta mugimendu honetan, baino porrot egin duela, eta belaunaldi berriak seguramente estrategia hobeagoak eta estrategiaren aldetik seguramente aurrera pauso handiak emango dituztela, ez? Eta belaunaldien arteko desberdintasun honen atzean zer egongo litzateke? Hezkuntzari diezaiokegu informazio gehiago edukitzea, gai honekiko pentsaera desberdina sustatzea? Bai, hezkuntzak garrantzia handia izan du, ez? Eta guk ikusten ari garena da hezkuntzan profesional ikaragarriak ditugula. Baino hezkuntzan ez daudela baliabideak erronka hauei aurre egiteko, ez? Bai, generoarekin zerikusia duen guztiari aurre egiteko edo klaseetan eman daitezken gertakariak edo erasoi aurre egiteko baliabiderik ez dutela ezaten digute irakasle askok. Eta, honetan, adibidez, Steilas sindikatuak lan ikaragarria egin du eta badira beste lan batzuk, beraz profesionalen aldetik, zoragarria daukaguna, baina horretan eta honetan badute ardura handi bat instituzioek, ez? Lehen esan duanagatik, ez? Baliabideak eman behar direla. Eta baliabidea horiek ematen ez ziren bitartean, ezer gutxi lortu dezakegu, lortu duguna badelako zerbait, ez? Baina igual, orain arteko ibilbidearen inguruan, hausnarketa bat edo ebaluaketa bat inberko genuke. Ia sexu eta genero aniztasun hori eskoletan behar bezala eman den eta ni badakit intentzio honenarekin egin dela, baina igual gauza batzuetan ez dugu ez gabiltza oso fin, eta igual momentua da ebaluaketa horiek egiteko eta dudari gabe honetan ari direnei galdetzeko, ez? Parte hartze hori etzen bestekoa delako. Eta hezkuntzaren arlo horretan ikastetxeen eremuan zenolako ohikoak dira erasoak? Gehienak izaten dira irainak. Nizean behin jipoiren bat, baina gehienetan irainak edo promak, ez, inbaten transkolektiboari dagokionez, bai, ematen direla horrelako jarrera ez oso atseinak. Nik ez dakite erasoak ditu behar diegun, igual hitz potoloegia da horrelako hezkuntzan erabiltzeko, baina egia da horrealitate bat dela, eta honi ere aurre egin beharko diogula, ez? Eta zein da gorroto diskurtsoen eta gertakari hauen atzean sare sozialek duten eragina? Haundia, eta azkenengo urtean agerikoa da translegearen kontestu honetan egin bat
sare sozialetan izan dira gehien bat gorroto diskurtsoiek zabaldu den medioetako bat, ez? Bai Twitter edo olako sareetan. Eta horrek nolabait jarrera bat legitimatzen du. Eta diskurtsoaren ostean jipoia dator, ez? Eta uste dut horretan badaudela zenbaki batzuk eta badaudela ondori batzuk, ez? Duela urte batzuk esaten genuen, ez? Behatokietatik, ez bakarrik ikusguneren partetik, behatoki ezberdinak esaten genuen gorroto diskurtsoaren ostean jipoia zetorrela, eta kontuz, porque gorroto diskurtsoa gora zijoan. Gaur egun esan dezakegu, gorroto diskurtsoa gora egin duela, bai, gora egiten jarraitzen duela, baina ja jipoietan, jipoiak ditugu kaleetan, eta, bueno, horretan arreta jarri beharko dugu. Eta egoera guzti hau saiesteko, sentsibilizazio eta heziketa kanpainak jartzen dituzue abian baita ere? Bueno, guk lehen aipatu dudana, gure helburua ere bai sare horiek egitea da, ez? Eta LGTBI kolektiboak ere, eta pertsonak elkar ezagutzea, eta mahai gainean dauden hausnarketei, horretan parte hartzea ere bai, ez? Horregatik ditzen genien ikusgunez, eta zentzu horretan, bai, ekintza ezberdinak antolatzen ditugu ikusgunen, armairurik gabeko ginekologia izan da azkenengoa, eta aurrera behira izango ditugu beste aukera batzuk bai. Baita ere, eraso bate jasaten duten entzat aholkuak ematen dituzue, ezta? Izan ere, batzuetan edo ohikoa da, ez? Horrelako egoera baten aurrean basoko egoeran gelditzea, ez jakitea oso ondo nola egin aurrera, ez? Zer egin, ez, kasu hauetan? Bai, gure webgunean badugu informazio hori guztia, eta gure lehenengo aholkua da tokiko eragileekin harremanetan jartzea. Gasteizko kasuan ikusgunerekin, eta Gasteizkoak ez direnentzako, edo Arabarra gutxienez ez direnentzako, tokiko eragileekin harremanetan jartzea. Batzutan, korrika joaten gara, sare sozialetara, ubeldurak argazkiak igotzera, ubeldurak erakustera, eta gutxienez sareetan salatzera. Eta gure ustez ez da formularik egokiena, ez? Azkenean ere bai, zure aurpegia jartzen duzulako hor, prozesua oso luze izaten delako, eta nolabait, beste babes bat behar delako. Eta hor, oso garrantzitsuak izango dira tokiko eragileak jokatuko duten edo jokatu beharko duten momentua edo hori, ez? Salaketa euren aldetik etorri behar delako. Eta salaketa etorri behar da eragileen partetik erasoak ere bai baduta delako irakurketa bat. Eta irakurketa hori mugimenduari dagokionez. Ezin dugu ahaztu LGTBI fobia pairatzen duen pertsona baten giza eskubideak urratuak izaten direla, eta hori dela hau salatzeko erabili behar dugun, hartu behar dugun begirada, ez? Orduan, batzuetan erortzen gara beste kontu batzuetan, komunikabide batzuk adibidez, sensazionalismo horretan, eta guretzako oso bide okerra da hori. Erasoak salatzerako ordu horretan, adibidez, pertsona migratzaileen kasuan, esaterako egoera administratibo irregularrean daudenek zalantzak izan ditzakete, zer egin, kasu honetan zuek, zer gomendatzen duzue? Guk LGTBI pertsonen saretzea bultzatu nahi dugun bezala, tokiko eragileekin ere bai saretzea ezinbestekoa ikusten dugu, eta zentzu horretan, lan hildo honetan, edo honetan lan egiten duten kolektiboekin harremanetan jartzen gara gure kasu honetan, eta zuk aipatu duzun kasuetan, zehar da gure referentziazko elkartea, eta horrelako problematika baten aurrean dagoen pertsona bat gure gana iristen denean, beti zeharrekin jartzen gara harremanetan, elkarlanean aritzeko. Oso garrantzitsua da, porque batzutan, igual poliziarekin zuzenen harremanetan jartza, igual ez da aukerarik onena, edo ez dakit batek dakit ze arazo duen, orduan momentu horretan hoberena da elkarlanean aritzea, pizkat honetan ari diren eragile ezberdinak, ez? Eta erasoren baten lekuko izan den norbaiti, zer nolako aholkua eman edo ze gomendio? Lehenik eta behin erasotua izan den pertsona horri laguntzea. Eskatzea, ea laguntza behar duen, edo zuen behar, eta beti ere harretan egotea. Eta gero guri kontatzea.
Ez da beharrezkoa zu izatea lehenengo pertsonan eraso hori sufritu duena, baizik eta norbaitik ikusi dezake, eta igual momentuan ez da gerturatu, baino gero gure bideako baliabideak ditugu nolabait pertsona ezberdinen gana iristeko, eta igual iriz gaitezke pertsona horren gana, baina oso garrantzitsua da jakitea zer gertatu den, nun gertatu den, eta horren inguruko azterketa bat egitea, konpartitu behar dugunarekin, eta horregatik oso garrantzitsua da informazio hori izatea, berdaz, lekukoari eskatuko genioke, gurekin harremantan jartzea ere bai. Jarraituko dugu momentu baten barru, elkarrizketa honekin, jarraibide hauekin eta egoeraren berri ematen, tarte bat eta jarraian gara bueltan, orain arte. Monday bera, Tuesday ergela, Wednesday epela, Thursday obea, Friday? Friday itzela! Black Friday honetan, zatoz Euskaltelera, hilean €19 bakarrik ordainduta. Eta gainera, gigabateko zuntza, 300 megaren prezioan, 3 hilabeterako. Eta bezero bazara, prezio ezin hobeak smartphonetan, eta giga mugagabeako pari 3 hilabetez. Black Friday Euskaltelen, egunero, azaroaren 30 arte. Eta bestelako gai batzuei helduta, translegeari buruz ere hitz egin behar dugu, ezta? Arrabotsa handia sortu zen lege proiektu horrekin, gizartean orokorrean eta baita ere feminismoaren barruan zatik eta gertatu zen. Zuen ustez, genero autodeterminazioaren aurkako diskurtsoen atzean zer dago? Bueno, Euskal Herrira etorrita ez, genero autodeterminazioa ez du inoren eskubideak ezabatzen, genero autodeterminazioa da batzuen eskubidea onartzea eta bakoitza nahi duen izatea ez. Eta nik uste dut horretan, lasaitasun osoarekin izan dezakegula horren inguruan ez, eskubideak ez direla inoren kontrakoak, baizik eta kasu honetan trans kolektiboari aitortzen zaizkien eskubide batzuk ez. Eta egia da zalaparta handia sortu duela, batez ere sare sozialetan, eta nik uste dut honetan ezin garela hola geldirik egon, gure herrian ere izan ditugulako horrelako mezuak eta horrelako adierazpenak, ez? Baina ni lasai nagoen egin baten, ez? Nik Euskal Herriko mugimendu feministan transak ikusi ditut betidatik. Eta gainera Gasteizko mugimendu feministak oso argi esan du horrelako diskurtsoekin bat egiten ez duela. Orduan, uste dut hor beste toki batzuetan agertu den arazo hori gurean txikiagoa dela eta, ez daukala, imaginatzen dut hau lege bate aurkezten denean beti dago horrelako zalaparta bat, ez? Eta eutanasiaren legearekin gertatu den bezala, ez garela guztio joan eutanasia eskatzera, seguramente translegea eta genero autodeterminazioa onartuko dela. Por cierto, Euskal Erkidegoan onartuta dago 2012-2014, eta hementxe gaude, lasai asko, eta ez dago inor ezabatuta, eta ez dago izan problema askorik. Beraz, legea onartu egingo da, genero autodeterminazioa ere bai, eta, seguramente guztia geldituko dela, eta lasai biziko garela guztiok inolako problemari gabe, ez? Madrilek onartu berri duen beste gauzetako bat da, haurdunaldirako gaitasuna duten transpertsonentzako lagundutako ugalketa finantzatzea. Nola hartu duzu berri hori? Eskubideak bermatzea ekartzen duen lege guztiak onak dira, eta hau pertsona guztien berdintasun hori eta berdintasunean aurrera pausoak ematea da, eta zentzu horretan uste dugu garrantzitsua dela. Ez bakarrik transpertsonei eragiten dion lege bat delako, lesbianei ere eragiten die lege hori. Lege ez da zelan dau, ez dakite akordio ministeriala edolako kontu bat, baina, egin baten berdintasunen aurrera pausoak ematen diren ekimen guzti horiek onak dira. Eta politikoki hartzen diren erabakien artean, Euskal Herrian ere, zer botatzen duzue faltan? Zein izan beharko luke lehentasuna oraintxe bertan zuen ustez? Zehar lerrotasuna. Uste dugu LGTBI politikak zehar lerrotasuna behar dutela. Eta lehentzuk galdetzen zenidan hezkuntzaren inguruan. Beitu, LGTBI fobiaren inguruan hitz egiten dugun guztietan beti jartzen dugu hezkuntzale batean eta bestean polizia, ez? Eta nik uste hori akats bat dela. Erdian badaudelako gauza asko.
gizarte politikak, honetan ez dauka zerikusiak, ez? Bueno, gizarte politiketan ere bai ikuspuntu hau bermatu beharko da. Eta kulturan ere LGTBI kolektibak badu bere kultura, eta gainera LGTBI kolektibak bere erreferenteak behar ditu, eta bere erreferenteak ikusgarriak izan beharko dira, ez? Hori ere bai, horretan baliabideak eskaini beharko dira. Beraz, LGTBI politikak esaten ditugunean, uste dut maiuskulaz egin behar duguna, eta ez bakarrik gobernuaren atal konkretu bati dagozkion politikak, baizik eta gobernuaren ikuspegi guzti, parlamentuaren ikuspegi guztietan txertatuta dagoen ikuspegia izan behar da LGTBI kolektiboaren. Metz Martínez de Heredita, ikusguneko koordinatzailea, eskerrik asko Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Berregun adingabe Palestina daude espetzeratuta Israelgo kartzeletan. Beste 4.400 heldu ere bai, aurren ongizateari eta garapenari zuzenean eragiten dienak. Erakunde palestinarrak Hego Euskal Herrian izan dira. Israelen legedi militararen pean Palestinako haur eta gazte adingabeek jasaten dituzten eskubide urraketak ikusarazteko. Bakea eta duintasuna elkarteak gonbidatuta Defense for the Children International Palestina elkarteko kideek eta preso palestinaren eskubideen babeserako Adamer elkarteko buruak sistema militarra Israelgo apartheidaren tresna gisa salatu dute. Aieta Buetaiz Defense for the Children International Palestina erakundeko kontuak eramateko zuzendariak Palestinaren egoeraren berri eman du. For the Palestinian children who are arrested and persecuted by the Israeli army, most importantly the treatment that they exposed to since the beginning of their arrest. Elkarteak ohartarazi du tratu txarrak eta torturak jasaten dituztela aurrek atxilotu eta berehala askatzen dituzten arte. Through the evidence that we collect from children, they inform us that they exposed to different types of ill treatment and torture. These types could be in the form of physical violence like beating, slapping, kicking children, in addition to psychological pressure that used by the Israeli Security Agency against Palestinian children during interrogation. Erakundearen lana haur palestinaren eskubide urraketak dokumentatzea da. Aurten 75 haur palestinar hil dituela Israelek jaso du erakundeak. Eta 2000 urtetik 2020 adingabe hil dituela eta 5.000 haur baino gehiago atxilotu direla Israelen legedi militararen pean. Harriak botatzeagatik. Hala, Defense of the Children erakundeak aurren lekukotzak jasotzen ditu. وبحب أطبخ. تم اعتقالي مرتين من قبل الاحتلال. كان حطوا لي عصب خميلة وحتى حطوها لمنخاري ما قدرت أتنفس بصعوبة. عندك خوف إنك تتسجن كمان مرة ولا كيف؟ بحس حالي حر بس مش الحرية الثانية. Gainera erakundeak deitoratu du helduentzako espetxe militaretan sartzen dituztela aurrak. Aurrentzako ziegetan eta maiz 1 edo 2 metro karratuko ziegak dira. Which is a cell that measures 1 by 2 meters. During this period, they are not allowed to have any interaction with any human being except the Israeli interrogator. Hala erakundeak salatu du giza eskubideak erabat urratzen dituela Israelgo sistemak. عشت كثير حروب عدم لكن الاحتلال اثبت لي انه ما فيش حاجه امنه ما فيش مكان واحد بالقطاع امن. ساعدنا لما نروح على الدار بطون بالصيف بتصير بارده. Legezko sistema militarrak pertsonak zapaltzen dituela azaldu du erakundeak. Beraz, erakundearen egitekoan nazioartean egoera horretaz ohartaraztea da eta haur palestinaren eskubide urraketak salatzea. Baita nazioarteko komunitateak esku har dezala eskatzeko eta palestinarrak defendatzeko ere. Nosotras que os pagamos. Nos aguantamos. La que no se agache es garbitzaile. La que no se agache es garbitzaile. La negociación es la solución. ¡Votate! ¡Y la siempre! ¡Votate! ¡Y la siempre! Eta aldatzen ari dira galdetzen diotenean bere buruari zergatik kobratzen dutena. Galdetzen diotenean bere buruari zergatik balio du bere lanak balio duena, edo zergatik balio duen gizonek lanak beraienak baino gehiago. Zergatik balio duen gehiago hor barruko erekina
edo hemen kanpoko lurra garbitzea hor barruko eraikina baino. Segatik balio duen gehiago kamioi bat gidatzea komun bat garbitzeak baino. Eta gaur galdera horri erantzuten diotelako daude borrokan. ¡Ay, ay, ay! ¡Que no va a ser aguas! ¡Ojo, ojo! ¡Que ven los refuerzos! ¡Que no están solos! ¡Ojo, ojo, ojo! ¡Hortxe dator refuerzoa! Bizkaiko ordezkari guztia! Rubén Gehiakin Marlena! Nitaz ez dakizu guztia. Ikusentzunezko kontsumoa asko aldatu da azkeneko urteetan. Pantaiak euskaraz taldeko ordezkariak Eusko Legebiltzarrean izan ziren aste hasieran euren kezkak agertzeko. Euskaldunen 47 kontsumitzen dituzte streaming bidezko plataformak, baina plataforma horietan euskaraz film gutxi daude. Netflixen 3, Disney Plusen 0, HBO Maxen 0 eta Amazonen 2. Horrez gain telesailik euskaraz ezin da ikusi horietan guztietan. Horiala pantaiak euskaraz ekimenak ondorioztatu du gazteen erreferenteak erdaldunak direla. Gaineratu dute zinema aretoetan ere egoera larria dela emanaldien 1% baino ez baitira euskaraz. Testuinguru honetan kalera irten gara herritarren ahotsa jasotzera. Gehiengoak esan digu ez dituztela ikusentzunezkoak euskaraz kontsumitzen. Ez gehienak gazteleraz izaten dira. Hor egon ez dut hainbeste ikusten, baina bai txikitan nintzenean, hori dibujoa animatuak eta zintxan eta horiek ikusten dituen beti euskeraz. Ez dute ez zarri ikusten, egia esan gazteleraz eta bestetan ere ez, ez dute askorik ikusten, eta euskaraz, ez. Pantaiak euskaraz taldeak iritzi du larrialdi egoera batean gaudela eta euskaraz ez kontsumitzeak ohituretan eragina daukala. Alex Aginalde plataformako kideak nabarmendu du aurre eta helduek ez badute erreferenterik euskararen etorkizunarentzat kezkagarria dela. Izan ere uste dute lotuta dagoela egoera hori euskararen kale erabilerarekin. Puntu bat baino gehiago galdu da euskararen erabilera kalean. Ekimenak uste du benetan premiazkoa dela aisialdian pausoak ematea. Asko. Azkenean oitzen gera ezaerak eta entzutera edo dana gazteleraz eta nahita ez urte eskigu. Izan daiteke. Azkenean, gauza asko eragiten dute, baina, izan daiteke gauza etariko bat, eta hori baita hezkuntza eta hori, azkenean denak afektatzen du, eta horrengatik euskara galtzen da, edo ez da hainbeste hitz egiten, eta hori barazo bat da. Bai, nik uste dut horrekin gaur egun horrela ikusentzunezkoak eta pixu handia daukate guztion bizitzetan, eta orduan zenbat eta gehiago ikusi. Egun goiturei begira euskaldun gehienek ez dute streaming bidezko plataformetan euskaraz kontsumitzeko aukera handirik. Azkenean ez baldin badago, guk ere ez da ezin dugu ikusi. Ez badigute eskura jartzen, ezin ditugu ikusi. Netflixen eta Amazonen beti ikusten dugu gaztelaniaz edo ingelesez edo frantsesez edo tal. Eta ez da hainbeste apoiatzen euskaraz egiten diren seriak eta pelikulak, eta ari ustez Euskal Herrian daukagu oso zine ona, eta ez da apoiatzen, eta pena bat da. Egoerari aurre egiteko helburuarekin pantaiak euskaraz taldeak aldarrikapen taula bat sortu du euskalgintzako eta ikusentzunezko sektoreko beste eragile batzuekin. Zinebra biketarekin jarraituko dugu, abenduak. Eta egunero legez, elkarrizketari tartea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Mikel Reparaz, kazetaria, eguerdion eta ongetorria. Eguerdion, eskerrik asko. Euskadi literatur saria jasako duzu, hain zuzen ere Las Grietas de América, Amerikaren arrakala liburuagatik, kazetaritza liburuagatik, edo kronika liburu horrengatik, lehenik eta behin zorionak. Mil esker. Zer suposatu du zuretzako saria hau irabazteak? Izugarrezko poza, hasteko, ez nuen horrelakorik espero, batez ere, liburua idatzi nuenean, egin nahi nuena izan zelako, kronika periodistiko bat, edo kazetaritza lan bat egin, sakonagoa, luzeagoa, testu inguru gehiagorekin, baina finean kronika bat, eta asko poztu nahu, egia esan, epaimaiak
horrelako lan periodistiko bat aintzat hartzea saiakera saria ematerakoan, ez? Eta egia esan bai, harrotasun puntu batera ematen dit kazetari moduan, ez? Noski. Amerikaren arrakalak liburu horretan azaltzen duzu Ameriketako estatu batuetan errotuta dagoen arrazakeria. Azpimarratzen duzu arrazakeri hori estrukturala dela, hau da, oinarrietan bertan errotuta dagoela. Zergaitik? Bueno, azteko, estatu batuetako arrazakeria oso berezia delako. Fenomeno historiko bat da, oso sustrai sakonak dituena estatu batuetako historian, eta nik esan nuke herrialdea sortzearekin batera datorren zerbait dela. Izan ere, aita fundatzaileek sortu zutenean herrialde independiente berri hori, egin zuten oso garai horretarako, oso aurrerakoia zen konstituzio baten gainean, baina era berean ekonomikoki erabat esklabutzan oinarri zuen kolonia batzuetan edo lurralde batean. Beraz, herrialde berri horren esan dezagun oinarri ekonomikoa izan zen esklabutza, eskulan esklabua, ez? Eta beraz, horrek nolabait ere hasieratik eragin duena da zuri eta beltzen arteko izugarrizko arrakala bat sortu duela, gutxiengo zanpatu bat sortu dela hasieratik, eta gaur egun oraindik ere horren ondorioak sufritzen ari dira estatu batuetan, gutxiengoak, ez soilik afroamerikarrak, baita ere beste hainbat, ez, indigenak ere zer esanik ez. Beraz, nik uste dut horregatik dela estrukturala estatu batuetan, eta inoiz garaitu ez den zerbait da, ez? Saiakera handiak egin dira historian zehar horrekin amaitzeko, ez? Supremazia zuriaren boterearekin amaitzeko, baina aurrera pauso bat eman denero, atzera pauso bat egon da, ez? Eta hori etorri zen momentu historiko ezberdinetan, ez? Esaterako Gerra Zibilaren ostean esklabutzarekin amaitu zenean, etorri ziren lege segregazionistak hegoaldean, edo ez dakit 60. hamarkadan, joan den mendeko 60. hamarkadan Martin Luther King edo Malcolm X eta horrelako eskubide zibilen aldeko liderrek aurrera pausoak eman zituztenean eta legeak lortu zituztenean onartzea Kongresuan, etorri ziren Nixonen urteak eta atzera pausoak, ez? Beraz, hori etengabe gertatzen da. Obama izan da beste adibide bat, Obama lehen presidente beltzaren ostean, Trump bezalako presidente bat etorri zen. Sakonduko dugu elkarrizketan zehar, baina lehenik eta behin baita ere komentatzea, loturarik aldu klase arrakalarekin arrakala arrazista horrek? Bai, neurri handi batean, estatu batuetako desberdintasun sozialak ulertzeko ezinbestekoa delako arrazaren faktorea, ez? Estatu batuetako edozein parametro hartzen baduzu, ekonomiko edo soziala, ez dakit, etxe bizitza esaterako, etxe bizitza politika, espetxe politika, ekonomia bera, ez? Edo soldata arrakala. Hori guztia ikusiko duzu beti kolorea tartean dagoela, ez? Eta gutxiengoak estatu batuetan beti hor daudela, ez? Estatistika horien alde ilunenean, ez? Eta hori etengabe gertatzen estatu batuetan. Eta gertatzen nahi zuzen ere, klase kontu bat delako, zuk diozun bezala, ez? Egia da, klase desberdintasunak ikaragarri sakonak direla estatu batuetan, estatu batuak direlako, ez dakit, herrialde kapitalista antonomaziaz, ez? Estatu batuak munduan, ez? Baino, eta kapitalismoak edo zeinek bezala behar ditu desberdintasun soziala horiek bizirauteko, beraz, klase kontua badago, baina horrezaz gain beste faktore hau arrazarena oso importantea da. Eta historian zehar bada ukatu duenik hori, ezta? Esaten du, 60. hamarkadan, boto eskubidea onartu zenean esaterako, amaitu da, ez, arrazakeria. Orain ja klase kontua da. Hori jende askok esan du estatu batuetan, baina ikusi dugu eta esperientziaz ikusten da hori, ez? Azken urteotan argi eta garbi Black Lives Matter bezalako mugimenduekin, arrazaren kontuak hor jarraitzen du eta oso bizi gainera, ez? Historian zehar gakoak izan diren edo testu inguruak izan diren gakoak egon dira. Horietako bat izan da Obamaren mandatuaren amaiera eta Trumpen mandatuaren hasiera, ez? Zuk lekukotza zuzena izan duzu, han egon baitzara 5 urtez EITB-ko korrespontsal. Zein ondorio ekarri zuen ala ere, Obamari dagokionean, berak eginiko politikak izan ere simbolikoki pisu handia izan du, lehen presidente beltz izan delako, baina politika liberalak egin zituen. Horrek zenolako arrakalak sakondu zituen? Bai, nik uste dut Obamaren agintaldiak gauza asko aldatu zituela estatu batuetan, baina ere berean gauza asko bere horretan gelditu zirela, ez? Batez ere nik uste dut arazo bat egon zela eta izan zen
Estatu Batuetako gizarteak eta bereziki hor bide bazterrean, historiako bide bazterrean gelditu ziren gutxiengo guztiek itxaropen handia izan zutela, ez? Obamaren aroa iritsi zenean 2008an gogoratzen dut Chicagon izan nintzela Obamaren hauteskunde gaua kubritzen hor Grand Parkean eta hor arnasten zena zen izugarrizko itxaropena, ez, herrialde horretan, ez? Eta bereziki afroamerikarren komunitateari dagokionean. Baina urteak aurrera joan ala ikusi zen Obamak ez zituela hainbat eta hainbat erreforma egin, ez? Beharrezko diren erreformak ez zituela egin, esaterako justizia sistemarena edo desberdintasun sozial eta sozioekonomikoekin amaitzeko hainbat neurri, ez? Eta itxaropen hori usteltzen joan zen eta nik uste dut komunitate beltzean sortu zuela hor arrakala bat edo Obamarekiko mesfidantza bat, hori edo norekin hitz egiten baldin baduz Estatu Batuetan ikusiko duzu horrela dela, ez? Baina era berean, eta nik uste dut hori izan zela arrakalarik handiena, esan ezagun Obamaren arokoa izan zen, herrialde horretako populazio zuri, kontserbadore, kristau, hau da, gehiengo zuri horren parte handi bat alienatu egin zutela bere politikek, ez? Ikusi zutelako Obama, lehen presidente beltza, ez dakit, Amerika horrela, kontzeptu bezala hartuta, Amerika horren aurkako zerbait bezala, ez? Esaterako oso simboliko izan zen osasun erreforma, ez? Osasun erreforma izan zen oso saiakera epela, zen inundik inora hemen Europan adibidez daukagun osasun unibertsalaren parekorik, ez? Baina saiakera bat izan zen hor aurrera pauso bat emateko eta berehala horrek kortozirkuito ikaragarri bat sortu zuen gehiengo zuri kontserbadore horrengan, ez? Beraz, nik uste dut hor bi zatiketa sortu zirela, bat Obamari boto eman zioten artean, nolabait ere itxaropen hori etzuelako bete, eta bestetik herrialdea erabat zatitu zuen, eta horren erakusgarri izan zen gerora etorri zen Trump fenomenoa. Hori izan zen, zuzen mugarria edo inflexio puntua, ez da? Trump etxe zurira altzen denean. Bai, Trump iritsi zen etxe zurira ekaitz perfektu baten erdian, ez? Obamaren urte horien amaieran sortu zen Black Lives Matter mugimendua, esaterako, ez? Askok uste dute Trumpen garaian sortutako mugimendu bat dela eta Obamaren politiken aurkako mugimendu bat izan zen berez, ez? 2012 hor, bere azken agintaldiaren azken urteetan, ez? Trump fenomenoa izan zen langileen edo boto langilearen ondorioz etxe zurira iritsi zen presidente bat, zergatik Europan ere gertatu izan den bezala, izan delako zonalde industrialetan eta pobretutako zonalde askotan sistemaren aurkako haserre bat, amorru bat sortu zen, ez? Kasu horretan, Estatu Batuetan denak kolorea duenez, amorru zuri ere bilakatu zen, ez? Eta ez dakit, Pensilvania edo Michigan edo Ohio bezalako estatu industrializatuetan bere garaian Obamari botoa eman zioten sindikalista askok esaterako erabateko ez dakit norabide aldaketa egin zuten eta Trumpi eman zioten botoa, ez? Eta Trumpeko oso ongi jakin izan zuen baita ere beldurraren botoa mugiarazten, ez? Eta beldurra gutxiengo etnikoen aurka, etorkinen aurka, islamaren aurka, hori oso ongi jakin izan zuen Trumpek erabiltzen, ez? Eta beldur hori oso momentu komplikatu batean oso emaitza honak eman zizkion horrek, ez? Eta nik uste dute naiz eta Trumpek hauteskundeak galdu egin zituen, hori beste kontu bat da, ez? Baina Estatu Batuetako hauteskunde sistemak ere ahalbidetu zuen Trump presidente izatea, ez? Gogoratu, Hillary Clintonek irabazi zituela hauteskunde haiek, boto kopuruan, ez? Baina Trumpek lortu zituen kolegio elektoral deitzenen erakunde horretan ordezkari gehiago. Baina hori beste kontu bada, baina egia da, fenomeno hori hasi zela, eta Trump fenomeno horrek nolabait ere itzal luzea duela gero, mendebalde osoan, ez? Baita hemen ere, Europan, ez? Bai, gero komentatuko dugu baita ere zen nolako ondorioak ekarri dituen trumpismoak, ez bakarrik Europara, baita ere mundu osora, baina Black Lives Matter mugimendua komentatu duzu, gaur egun indartsu dago, ez zango zenezake indartsu dago? Bai, nik uste dut beste gauza batean bilakatu dela, ez? Black Lives Matter izan zen bere garaian batez ere gazte beltzen hilketak poliziaren esku hiltzen ziren, urtero hiltzen diren, oraindik ere, milaka eta milaka gazte horien nolabaiteko erantzuna izan zela, ez? Kaleetan,
Hein handi batean Black Lives Matter izan zen baita ere, Martin Luther King eta bere belaunaldi horretako eskubide zibilen aldeko borrokalarien nolabait ere jarraipen historikoa, baina izan zen oso momentu zehatzean, arrazakeria eta poliziaren indarkeriaren aurkako mugimendu berezi bat. Obamaren azken urteetan esan bezala, eta gerora, Trumpen garaian oraindik izan duena, ez. Gaur egun, Black Lives Matter nolabait ere sistemak neurri handi batean integratu egin du, irentsi egin du, ez. Ikusi izan dugu, esaterako, ezakit, oraingo presidentea, Joe Biden, Black Lives Matterren planteamentuekin bat egiten, ez. Eta nolabait ere horrek nik esanen duke Estatu Batuetan beste gauza batean bilakatu dela. Black Lives Matter izan zen momentu historiko batean oso mugimendu importantea, gaur egun nolabait ere mainstream bilakatu den zerbait da, ez? Badirudi, orain Estatu Batuetako demokrazia liberalean onargarri eta ez dakit, presidentearen diskurtsuan ere horrekin bat egiten duen planteamentuak egiten dituela, arrazakeria sistemikoaren aurka, eta beste gauza bat da, gero praktikan horrek ze ondorio duen, ez? Eta niri gustatuko litzaitek ikustea, Bidenen gobernuaren aldetik benetako erreforma sakonak egiten dituela ikustea, ez? Hori oraingoz ez du egin hitz asko egin du Bidenek, eta egia esan oso itxaropengarria da, berak esaten duen hori guztia, ez? Arrazakeria sistemikoarekin amaitzeko garaia dela, baina ez dugu ikusi oraingoz, ez, emaitzarik, ez, ikusi beharko da. Bai, gainera erronka handia du, ez, Trumpen ondoren utzi duen guztia berriro ere berreraikitzeko, gorroto diskurtsoari aurre egiteko. Hori da, erabat zatitua dagoelako, ez, gizartea, Estatu Batuetako gizartea, eta hori Bidenek badaki. Eta Bidenek neurri batean pandemia ere etorri da, pandemiaren erdian harrapatu du Biden, bere politikak, eta nik uste dut berak badekiela lehenik eta behin herrialdea osatu edo sendatu egin behar duela, ez? Eta horretan ari da. Ez dakit, nik uste dut oso zail duela, eta batez ere 4 urteko epe batean iaia ezinezkoa dela, ez? Gatazka historiko batetik datorren egoera hori konpontzea, baina bueno, ikusi beharko da. Kapitolioko gertakizuna izan zenetik, badirudi Trump ez dela oso agerian egon, komunikabideetan behintzat, isilpean moduan egon dela esan daiteke, nolabait, baina berriro ere Trump eta bere orbita lerroburutara etorri dira. Steve Bannon alde batetik, ez, Kapitolioko oldarraldi horregatik ez dela auzira aurkeztu, ezta, zen honek ere galdetzera eramaten gaitu, ez, zen nolako lotura izan dezakeen Kapitolioko gertakizunekin. Bai, Bannon, dakizun bezala, eskuin muturreko ideologoa da, ez, Trumpi garaipena eman zion kanpaina burua, ez, gerora muturtu egin zen Trumpekin, aurrez horre jarri ziren eta kanporatu egin zuen aholkulari bezala, eta orain ez daukate esan dezagun harreman onena, ez, Bannon eta Trumpek. Baina, Kongresuak uste du Bannon jakinaren gainean zegoela, bazekiela Kapitolioaren oldarraldia zetorrela, horre eskuin muturreko hainbat talderekin harremanetan zegoela, eta horretarako galdekatu nahi izan zuen Kongresuak, eta deitu zuen deklaratzera Kongresuko batzorde baten aurrean, ez. Bannon ez da etzen agertu deklarazio horretara, esanez, argudiatuz, oraindik justiziak ez duela argitu Trumpek eta bere inguruko jendeak zer nolako immunitatea izan dezaken, eta horrelako trikumailu bat erabili zuten bere abokatuek, baina benetan egin zuena izan zen, delitu bat, ez, Kongresu aurrean ez agertu. Eta horregatik orain ikusteko dagoena da, inputatuko duten ala ez, baina Bannon eta bere mugimendu nazional populista, ez dakit nola deitu, ez, bere mugimendu eskuin muturreko horrek zerikusia handia izan du herrialdearen zatiketa horretan, ez, Estatu Batuetan, eta nik esanen duke baita ere Europan ere, gerora Bannonek honek harri zuelako, ez, bere ideologia hori, eta Europako eskuin muturraren ikonoetako bat delako Bannon, ez. Eta gertakizun horretatik Donald Trump kaleratu zuten sare sozialetatik, baina orain dator aurkezten bere sare sozial propioa, ez, Social Truth, edo egi soziala gainera deitu du horrela, zer dakigu horri buruz? Bai, Trump aspaldi zebilen bere talde mediatikoa sortu nahian, ez, bere edabide propioa. Eta ez zuen lortu, orain arte bere konpainiak, ez zuelako babesik, ez, Estatu Batuetako enpresa mediatikoen artean. Orain egin duena izan da, erosi du enpresa bat, eta horrekin batera sortu du
Trumpen izena daraman enpresa bat. Enpresa horrek nahi duena da talde mediatiko bat sortu. Eta horren lehenbiziko pausua izan da zuzen ere, Truth Social edo bere lehenbiziko sare sozial hori sortzea. Zergatik, berak esaten duelako, teknologiako buru mundua kontrolatzen duten enpresa handi horiek, Facebook, Google, Twitter eta horrek bizkarra eman diola, eta ez hori bakarrik, kanporatu duela bera sare sozialetatik, baina bere jarraitzaileak umezurtz utzi dituela. Eta horren berak nahi duena da orain, bere sare propioa sortu, eta hor, hainbat ekimen iragarri ditu, podcastak batetik, eta ikusi beharko da horrek baterainoko eragina duen, ez? Nik uste dut argi dagoena da Trumpek itzuli nahi duela. Itzuli nahi duela politikara, auskalo, aurkeztuko duen bere burua, ez 2024ko hauteskundetara, izan ere aurretik beste zita importante bat dagoelako, urtebete barru, hauteskunde legislatiboak eginen dira, Estatu Batuetan, eta nik uste dut oraintxe bertan horri begira dagoela Trump, ez? Estatu Batuetan kongresua eta senatua osatzeko oso politika gertukoa delako, Estatu Batuetako politika oso gertukoa da, ez hautagaiak herritarrengandik oso gertu daude, eta oraintxe bertan Trumpek nahi duena da alderdi errepublikanoko hautagai guztiak izan daitezela Trumpistak, ez? Bere eta badirudi horretan ari dela eta lortzen ari dela, ez? Auskalo, ez dakit ikusiko dugu lortzen dituen bere helburuak. Bere sare sozial berri hori, baina ziur asko esan duzun bezala propagandarako erabiliko du, bere mezua berriro ere biderkatzeko, eta berriro ere agian boterea hartzeko hori badirudi dela bere nahia. Hala ere, esan dugu lehenago, Trumpismoa ez dela soilik Amerikatako Estatu Batuetara mugatzen, ez? Azken finean muga guztiak gainditu dituela, Europan ikusten ari gara horren hori hartzuna, horixe ez, mezu supremazistak, violentziaren edo indarkeriaren normalizazioa baita ere, provokazioa, ez? Provokazioaren politika egiteko modu hori, nola ikusten duzuzuk egoera, eskuin muturra arazo global bihurtzen ari da? Nik uste dut arazo globala dela, ez? Behintzat mendebaldean, mendebaldeko herrialde nagusietan, Trumpen mugimenduaren oso antzeko mugimenduak daude, eta gainera, kasu batzuetan, boteretik oso gertu, ez? Europan, ez dakit, Alemaniako eskuin muturreko taldea, edo Espainian Vox esaterako, ez? Eta Frantzian ere orain berriz ere aktibatzen ari da, eskuin muturra, ez? Zer esanik ez, Brasil eta beste herrialde batzuetan, Hego Amerikan ere badira herrialde batzuk, eta ikusten ari da, ez, eskuin muturrak hartu duen boterea eta indarra, ez. Nik uste dut, fenomeno global baten aurrean gaudela, eta nolabait ere garai hau definitzen duen mugimendu bat dela, ez. Azkenean, mugimendu migratorioei erantzuten dien beldur baten erabilera politikoa, ez, egiten duelako, eta horrek emaitza oso onak ematen ditu hauteskundeetan, eta hori argi dago, ez? Mundu mailako krisi testuinguru baten kokatu behar dela, diskurtsoen gorakada, ez? Nolabait, bagako direla eta jendeari heltzen direla, jendera. Hori horrela da, ez? Eta ikusi izan dugu, ez? Bai, Frantzian bere garaian nigo goratzen dut, ez? Fronte Nazionalak garaipen handienak lortu zituenean, Chiraken garaian, garai hartan iritsi ziren ez hauteskundeen bigarren errondara, garai hartan ikusten zen Le Penek lortu zituen emaitzarik onenak zirela tradizionalki ezkerraren gotorleku ziren lekuetan, ez? Eta hori gertatu izan da gerora Voxekin Espainian edo Alemanian, esaterako ekialdean, Alemaniarentzat alternatiba ditzen den AfD alderdiarekin, ez? Eta hori Trumpek ere bazekien, eta Trumpek lortu zuen Estatu Batuetan lehen esan dugun bezala, ez? Beraz, fenomeno hori hor dago eta indarra hartzen ari da gainera, eta iruditzen zait, horrentxe bertan Europan daukagun mehatxu nagusietako bat dela. Ez soilik alderdi neofasista edo eskuin muturreko hoiengatik, baizik eta horrek eskuin osoari eragiten diolako, eta ez eskuinari, nik uste esan duke politika osoari eragiten diolako, ez, agenda neurri handi batean markatu egiten duelako, ez. Eta hori Europan egunero ikusten dugu. Eta horrek ondorio zuzenak ditu gero baita ere herritarren bizitzengan. Le Pen aipatu duzu,
Frantziako hauteskundeak hortxe bueltan dira, apirilean izango baitira, eta azken hauteskunde badatuen arabera, edota galdetegien arabera, badirudi Erik Zemmour, ultraeskuindarra, Le Penen aurretik ere egongo litzatekela. Zer aurre ikusten duzuzuk? Non ikusten duzu egoera? Nik uste, oraindik agian goiz dela, apirilean, datorren urteko apirilean dira hauteskunde presidenzialak Frantzian, baina egia da oso kezkagarria dela hori, ez? Erik Zemmour bezalako polemista deitzen dute, azkenean kazetari bat da. Kazetaritzaren alde ilunenetik datorren kazetari bat, ez? Tertulien mundu horretatik, eta bat. Baina oso kezkagarria da. Oraintxe bertan, Macronen ostean, bigarren indarra izatea, inkesten arabera, eta hori hauteskundetara eraman da gaur-gaurkoz, esan nahiko luke, Macronekin batera pasako litzatekela bigarren errondara, bakizu Frantzian 2 erronda egiten direla, 2 hautagai bakarrik pasatzen direla bigarrenera, eta beraz horrek esan nahiko luke batetik Le Pen bertan bere utziko lukela bere hautagaitza, baina aukera handiak izanen lituzkela horrelako mugimendu, ez dakit, eskuin muturreko populista, islamofobo eta immigrazioaren aurkako tipo batek, ez? Eta kezkagarria da, eta nik uste dut erakusten duela baita ere, Frantzian gertatzen ari dela, beste fenomeno hori. Frantzian tradizionalki Fronte Nazionalak, edo orain elkarreteratze nazional deitzen dioten alderdi horrek bete izan du, ez, espazio soziologiko hori, eskuin muturrarena, baina orain beste mugimendu batzuk ere ari dira indarra hartzen, ez. Eta ez modu da, esan nuke trampista, ez, euneko eunean, ez, bere ez dakit politikoki zuzena den guztiaren aurkako diskurtso oso inteligente horrekin, ez, oso ez dakit nola esan, zorrotz horrekin, ez, jende asko erakartzen du, eta bai oso kezkagarria da hori. Testuinguru horrek ere egin du agian Macronek berak bere diskurtsoa gogortzea azken urteetan, ikusiz lehiaktuko dela aurrez aurre eskuin muturrarekin? Bai, nik uste dut eskuin muturraren eraginetako bat hori dela, ez, agenda markatzen duela, eta hori argi eta garbi ikusi da Frantzian, ez. Frantzian eta beste hainbat lekutan, ez. Horretzen dut esaterako orain Merkelen agurraren aurrean gauden honetan, ez? Merkelek garesti ordaindu zuela, ez? Refuxiatu jateak irekitzea eta gerora aldatu behar izan zituela bere politikak. Horrek azkenean eragina du, ez? Populismoak azkenean jendea erakartzen duelako eta batez ere baduelako ahalmen hori, nolabait ere hainbat gai mahai gainean jartzearenak eta jende guztiak ulertu ditzakeen gauzak esaten dituelako, ez? Eta batzutan oso gauza arriskutsuak dira horiek, ez? Testuinguru horretan kokatu dezakegu agian baita ere Ipar eta Hego Euskal Herriko muga itxita jarraitzea apirilaren amaiera arte. Bai, horrek baditu beste faktore batzuk, ez, baina egia da, bai, kasu horretan, horre hainbat aitzaki jarri dituztela, ez, muga itxita mantentzeko, eta bai, nik uste dut populismo atzean badagoela, ez horren atzean, bai. Azken finean, migrazioaren aurkako diskurtsoa gailentzen ari dira, separatismoa, ez, da Macronek beti ere ahotan duen hitz hori, dena den garaizaiak mundu mailan daudenak gaur egun, ez da, hainbat arrakala agerikoak egiten ari dira, sakontzen ari direnak, non ikusten duzu egoera, zaila da, badakit horixe egitea, testuinguru orokor bat, ez, baina testuinguru guzti honetan, testuinguru soziopolitiko honetan, hitz egin dugun guztiaz, baikorra ala eskorra zara, datoz den urtera begira. Ez dakit, iruditzen zait, baikortasunerako arrazoiak baddaudela, ez? Eta ez dakit, eta estatu batuetara itzuliz, ez? Alderdi demokratak izan duen bilakaera hori, neurri honde batean izan da, mugimendu sozialak bultzatu delako, Black Lives Matter mugimenduak, mugimendu feministak, ikaragarrizko indar hartu estatu batuetan, baita Europan ere. Iruditzen zait, itxaropenerako arrazoiak badaudela, baina egia da, mehatxu handiak daudela baita ere, ez, garai honetan, ez. Krisi ekonomiko baten ostean, pandemia baten ostean, daukagun 20. hamarkada hau, badagoelako kezkaz beteta, ez, etorkizunari begira. Baina ez nintzateke ezkor izanen, ez? Iruditzen zait badaudela, arrazoiak ere baikor izateko neurri batean, eta gainera beharrezkoa da hori, ez? Eta azpimarratzea baita ere, testuinguru hauetan, ez? Eta fake newsak hain egunerokotasunean sakonduta dauden honetan, kazetaritzaren lan ezin beharrezkoa den, eta informatuta egotearen beharra, ez? Dudario, eta hori beste gai bat da, eta hortaz beste ordu betez egon gintezke hizketan, baina iruditzen zait, gure ardura ere badela, eta ez dugula, iruditzen zait, kazetaritzak
ez duela adibiderik onena eman ere, ez? Iruditzen zait kazetaritza eta orain hasierako gaira itzuliz, ez? Lehen esaten genuen, kronika periodistiko batek errekonozimendua lortzea eta horrek harrotasun puntu bat ematen didala, eta iruditzen zait benetan bultzatu behar dugun kazetaritza mota hori dela, ez? Kazetaritza itzuli behar dela bere oinarrira, ez? Eta da historiak kontatu bere testu inguruan, ahotsa eman benetan egira hurbiltzen gaituzten lekukotasunei, eta azkenean edabide bat ez dela inorena, ez? Izan behar duela egiaren zerbitzura dagoen zerbait, ez? Eta gaur egun zoritxarrez, iruditzen zait, edabide asko ez daudela bide horretan, eta badaudela adibide asko, eta hor dago, Erik Zemmour bezalako pertsonai bat, ez? Azkenean edabideetatik, kazetaritzatik datorrena, eta azkenean bere helburua zatiketa eta gorrotoa zabaltzea dena, ez? Eta hori zoritxarrez asko gertatzen ari da. Baina, horregatik aldarrikatzen dut, ez, kazetaritzaren papera, ez? Eta ezinbestekoa da, nik uste dut, bestela, ez dakit, ilunpetan egongo ginateke, ez? Mikel Reparaz, eskerrik asko Hamaika Telebistarentzako tarte bat hartzeagatik. Zuri. Homeless Film Festival jaialdiaren 6. edizioa ospatuko du Bizitegi elkarteak azaroaren 17 eta 18an. Zinema eta antzerki sozialaren jaialdiak Bilboko Bizkaia aretoan emango ditu aurten 2 jardunaldiak, aurrez aurreko formatura itzuliz, pandemia igarota. 2 egunez, etxegabeen edo gizarte bazterketa pairatzen duten pertsonengan jarriko du fokua jaialdiak, ikusgarritasuna eta inklusioa landuz. Hain zuzen, Santurtzine jaialdiko kalean sailean hautatutako eta bizitegi nekoitzitako film laburrek hartuko dute edizio honen aurreneko goiza, hilaren 17koa. Halaber, zenbatu taldeak sortutako Inork antzezlana eta Kloti Perezek zuzendutako Mezklum antzezlana eskainiko ditu jaialdiak goiz horretan. Arratsaldeko emanaldian bestalde, antzerkia bera eta zinema uztartuko dituzte Mujereando el quejío de una diosa dokumentala estreinatuz. Lanak etxerik gabeko emakumeen errealitatea eta alduntzea ikusarazi nahi ditu antzerkiaren bidez. Jaialdiaren klasiko bihurtu den antzerki talde honen historia kontatuz. Egitarauaren 2. egunean, bezperako laburmetraiak eta Inork antzezlana ere izango dira ikusgai goizean, eta arratsalderako, kalean ataleko laburmetraiak ikusteko beste aukera bat eskaintzeaz gain, Xavier Madariaga kazetariak gidatutako emanaldian, EHUko Gizarte eta Komunikazio Zientzien Fakultateko ikasleek egindako film labur finalistak proiektatuko dira. Emanaldi guztietarako sarrera doakoa izango da, baina bertaratu ahal izateko izena eman beharko du publikoak. homelessfestival.com webgunearen bitartez. Dusko Ivanovic entrenatzailea kargutik kendu eta Neben Espagiari eman dio ardura hori Baskoniak. Taldearen azkenaldiko emaitza txarrek eta irudi eskasak behartuta hartu du erabakia klubak, atzo argitaratutako oharraren arabera. Eta gaur bertan, egoera hori irauli behar duen prestatzailea aurkeztu du Buesaren pabiloian eskainitako prentsaurrekoan. Neben Espagia Kroaziarra hautatu du zuzendaritzak. Etxea ondo ezagutzen duen ibilbide luzeko entrenatzailea. Hain zuzen, 2007-2008 denboraldian izan zen Gasteizen Espagia eta ACB Ligako titulua eskuratu zuen orduko hartan, baita Espainiako Superkopa ere, eta Euroligako eta Espainiako Kopako txapeldun orde izan zen. Oraingoan lan gogorra izango du kroaziarrak, azken 10 partidu edan 8 galdu dituen taldea hartuko baitu krisi betean. Lehen agerraldian pozik agertu da Espagia eta klubarengan eta jokalariengan konfiantza oso agertu du. Aldiz, pazientzia eskatu dio taldearen inguruari. Egun batetik besterako lana ez dela argudiatuta. Honestamente no te puedo decir qué. Necesita hablar un poquito más con ayudantes, saber un poquito del sistema. Yo vi partidos de Baskonia, pero no suficiente para decirte, dámelo un poquito tiempo y hacemos todos juntos. Denbora bada ez du soberan izango bere jokoa ezartzeko. Aurkezpen egunean bertan arituko da Gasteiztarren aulkian. Euroligako 10. jardunaldiko lehia baitu gaur-gauean Baskoniak. Izargorriaren aurka arituko da. Aurreko 9 lehietatik 3 baino ez ditu irabazi taldeak txapelketa horretan eta sailkapena ematen duten postuetatik urrun dago gaur-gaurkoz.
Horren ostean, ACB ligako lehiari egin beharko dio aurre Baskoniak igandean. Non taldea 11. postuan dago 4 garaipenekin 10 partidetan. Espainiako txapelketan ere ez dago exigitzen zailoan mailan. Entrenatzaile berriak aldiz nabarmendu du jokalarien eta klubaren maila ez datorrela bat azken aldiko emaitzekin. Eta hori konpontzeko gogotik egingo duela lan agindu du. Yo creo que podemos hacer mejor. Agian egun batez jaikiko dira hasten ziren Matalazen azken hitzak. Gure izaitearen destino krudelean eraman gintuzten agian zugarra murditik. Baga, biga, iga, laga, boga. Hemen daukagu kantu bat gara. 30 urtetako letragintzan egin dedan ibilbidearen bilduma, antologia bat. Bere kanturik kutxunenetako asko, hemen daude esplikatuak, azalduak, liburuan. Baita ere kantagintzari buruzko gorazarre bat, ez da kantuaren formato harrigarri, liluragarri hori buruz, eta gero CD-a. Hainbat kantu ezagunen bertsioa dituena, eta Euskal Herriko kantari eta lagun askorekin batera grabatu ditudanak. Niretzat altxor bat hau, hemen daude Gari, Mikel Urdangarin,
Aire Aizpa, Gazierretxe Handia, Xabier Amuriza, Pirri, Txanton Latxa, eta, bueno, izugarria da, nire alaba ere hemen dago, Eire, eta azkenean Maite Mutu Berriaren ilustrazioak, denetarik, ezin naiz gustorago egon, oso eskertua eta oso pozik. Ez da inoiz gertatuko gertatzen ari delako, eta bada garaia, erreka oso bat erantzeko. Kantatu, bailatu eta dantza, ezin bada ez da gure irautza, berreskuratzeko topa egiteko bada, onira dorik eta ez badun uzmenatu bat ez baiena. Etxera iristen zen eta beti zegoen zerbait gaizki.